Ander Pastor eta Miren Pastor gara Bestalde Estudio, eta laguntzen duguna da enpresari digitalizazio prozesuetan. Hau da, alde batetik ideia zelan garatu, zelan islatu digitalki bera negozioa, eta bai diseinu aldetik edo komunikazio aldetik webaken eta presentza digitala hobetzen laguntzen dugu. Zikeran, bakoitzak autonoma modura itzeban lan, eta COVID-a etorri zanean hor ikusi genuen oportunidade handi bat eguala digitalizazioan lan itzeko, eta orduan talde bat sortzeko asmoaz kooperatibu sortu genduan aurrera aterateko proiektuak. Konturatu gara digitalizazio inguruan beharrizan handi bat agola eta esjakintasun handia bai. Orduan, jentiari laguntzetsasunean modu pertsonalizatu batian, euren beharrizanak erantzunak emon eta proiektuak aurrera ataraten, horixe eskertzen da, bela, Azkanean, pertsonalki tratatu alixatia, proiektuak aurrera atara alixateko modu digitalian. Naiz eta hasieran zailtasun eta oztopo asko topa, pazientzia edukitzeko, aurrera etzeko, Azkanean merezi dau. Zure proiektuan sinisten badozu, aurrera beti, animo eta urtengo dau.